Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Izan berren ikusten zuen moduan, gaurkoan kontaktuen kudakaten arabera hitz egingo dugu, bale? Android telefonoetan hori bai. Orduan, azkenean kontaktuak kudeatzeko, normalean jendea helduak batez ere, arazo esente izaten dute jakiteko beraien kontaktuan non dauden, non gordetzen diren, eta ez du arazo bat suposatzen arazo bat daukagun arte, bale? Arazo daukagunean, telefonoaren memoria adibidez borratu behar baldin badugu, informazio hori non dagoen ez badakigu, arazo bat daukagu, zeren prozesuan informazio hori borratu egin daiteke ez badakigu, bale? Adibide bezala. Beraz, gaurko itzaldeakin hasiko gara, bale? Betiko moduan, zalantzaren bat edo baldin baukazue, komentoren atala daukazue zuen zalantzak planteatzeko, eta noizan behin begiratzen jango nahi, zalantza horiek erantzuten saiatzeko. Bale? Kontaktuak gure telefonen funtsezko aplikazioen artean daude, bale? Ziurrenik Android gailu batean gehien erabiltzen den aplikazioetako bat izango da. Baina jende askok ez daki non dauden gordeta. Azkenean, Android sistemara daukaten telefonetan aukeraz berdin dauzkagu. Normalean, telefonaren fabrikanteak aplikazio bat jartzen digu. Aplikazio hori kontaktos izenarekin egoten da, eta beste bat telefono izenarekin, bale? Hemen desberdindu behar da, gauz badala kontaktua, eta beste gauz badala telefonoa, bale? Telefonoko aplikazio hori egiten duena da kontaktuen zerrenda begiratu, bale? Eta kontaktos aplikazioa egiten duena da gure kontaktuen zerrenda begiratu baita ere, bale? Eta hori erakutsi. Kontaktuen aplikazio honek ez du bakarrik kontaktuen informazio erakusten, baizik eta kontaktuak kudeatzen ere laguntzen dugu. Kontaktuak gordetzeko, hiru toki izaten ditugu, bat telefonoko memoria izaten da, telefono berak duen memoria, barne biltegiratzea ditzen diote hemen. Beste aukera bat izango litzateke SIM txartela, hau da Telefonika edo Movistar, Vodafone, Orange, Euskaltel, hauetako edozeinetan telekomunikazio kontratu bat daukagunean, gure telefonoarentzako, SIM txartel bat ematen digute, normalean, eta SIM hori telefonoan sartu behar daukagu, txartela oso txartel txiki bat izaten da, eta txip baten tamain izaten dute normalean, eta txartel horren barruan ere kontaktuak gorde egin daitezke. Eta azkenik bukatzeko, hirugarrengo tokia e-maila izango litzateke. Gure telefonoetan, telefono berria daukagunean, telefono sartzen den informazioa, lehenengo informazioa izaten da, ze hizkuntzatan nahi dugun telefonoa, ze ordu jarri behar diogun, hau da, segun eta zer hiltango den, ordua desberdina zaiteke, ordu hori ere galdetzen digute, eta bukatzeko e-mail bat sartzea eskatzen digute. Ez da derrigorrezkoa izaten, baina ia derrigorrezkoa. Zergatik diot ez dala derrigorrezkoa, azkenan ez dizute derrigortzen, paus hori saltatu egin dezakezu, baina e-mail ez badugu sartzen, telefonoko tresna asko ezin ditugu erabili, aplikazio diendan sartzeko, Gmaileko kontu bat ez badaukagu sisteman, zuzenean ezingo gara sartu, bertan ezin gara sartu, bertatik aplikazioak ezin dira deskargatu eta instalatu, eta hori bezala beste kasu asko ere badaude. Beraz, ia derrigorrezkoa da telefona normaltasunez erabili izateko. Orduan, e-mail hori sartzen dugunan ere, e-mail horietan edo e-mail horietara lotuta doan informazioaren artean, gure kontaktuaren informazioa ere gorde egin daiteke. Eta telefonokagun e-mail kontu bakoitzarengatik aukera hori izango genuke. Beraz, berriro errepaso egingo dut, zeintzuk dira dauzkagun hiru aukerak. Telefonoaren
memoria bera, vale? Edo barne biltegiratzea, SIM txartela eta emaila, vale? Bueno, telefonoko memorian gordetzen bali dugu, vale? Desabantaiak hemen daukazue, pantailan ikusten duzue. Telefono galtzean, datu galtzen dira. Vale? Zergatik? Bueno, informazioari zuzenean telefonoan dagoelako. Akats teknikoen aurrean galtzeko arriskua, vale? Horregatik lehen ere epatu dizuet gainetik, informazioen gordetzen ez badakigu, telefonoan askotan arazoen bat dakogunean, arazoa konpontzeko modu bakarra telefonoaren memoria borratzea izaten da, vale? Telefonoa modu de fabrika deitzen da moduan, hau da. Telefono erosten dugun momentuan, vale? Memoria momentu horretara nolabait berrizten dugu, eta momentu horretan ez daukagu ezer, ez daukagu kontakturik, ez daukagu ezer, beraz, kontaktuen informazioa telefonaren memorian bertan gordetzen baldin bada, kasu horien aurrean, informazio hori galtzeko aukera izango genuke, vale? Gailu berriekiko bateraezintasuna. Telefono aldatzen dugunean, informazioa beste telefono batean baldin badago, ez da automatikoki pasatzen, vale? Beraz, eskuz egin behar da. Egin daiteke, bai, zaila da, ez, vale? Baina, gaur egun bizi garen gizartean gauzak automatizatuta egotea asko baloratzen da. Beraz, desabantaila dela esan dezakegu, vale? Sinkronizazio automatikorik gabe, vale? Justo aurreko puntuarekin lotuta doa guzti hau, vale? Horiek izan ditzateke desabantaiak. Abantaila bezala azkenean ere, adibidez, desabantaila bezala aipatu dugu telefono galtzean, datuak galtzen dira, informazioa hor dagoelako, eta hori egia da, vale? Baina segurago ere bada, bai, interneten ez dago informazio hori, berez informazio hori interneten ez dagoen bitartean, alde batetik, jendeak informazio hori lortu balizateko ere, segurtasun handiago daukazu, vale? Danak dauke alde on eta txar bat. Beraz, hor azkenean bakoitzak erabaki behar du ze alde on eta ze alde txarkin geratu nahi duen. Vale, bigarren aukera, lehen aipatu den bigarren aukera, SIM txartel izango litzateke, argazkien ikus dezakezu zeintzuk diren, dauden 3 tamainak esan ezagun, normalean, telekomunikazioko dendara goaten garenean edo internet bidez kontratatzen baldin badugu, kreditu txartel baten tamainako txarteltxo bat bialtzen digute eta txartel horren barruan 3 hauek daude, bale? Eta azkenen, matrioska baten antzera, behar dugun tamaineko txarteltxoa hartuko dugu eta ondoren telefonoan sartu beharko dugu, bale? Telefonoan txartela sartu alizateko gogoratu behar da, telefonoa erosten dugunean, metalezko pintxo bat edo tresna bat ekartzen dute, bale? Eta pintxo hori telefonoaren alde batean egoten da normalean txartela sartzeko utxune hori, bale? Bandejatxo bat izaten da eta bandejatxo horren iskine batean zulotxo bat izaten du, bale? Zulotxo hortan lehen aipatu den tresna hori sartuko genuke eta horrekin bandejatxoak kanporatu egiten da pixkat eta guk gure atzekin bandejatxo hori aterako dugu eta bertan SIM txartela sartzen dugu, bale? Txartel hortan informazioa gorde daiteke, bale? Txartel hortan gure telekomunikazio enpresarekin nolabait binkulatzen gaituzen informazioa hango litzateke, zein den gure telefono zenbakia, telefoniako antenatan, informazio zehatz bat emango du, gu sistema telefoniko horretan nolabait identifikatu alizateko, bale? Nola pixkat laburtuta. Baina hortaz aparte, memoria txiki bat geratzen zaigu kontaktuen informazioa gorde ahal izateko, bale? Memoria hortan zenbat kontaktu sartzen dira, txartelaren edo txiporren nolabait tamainaren arabera, bale? Baina normalean ez dira inbeste sartzen. 100 bat, 100 da piko, bale? Gaur egun ez dakiz memoria daukaten, beraz ez dizuet ziur izango. Hala ere, kontaktu bakoitzeko ze informazio sartu edo gorde dezakegu kasu honetan,
izena, kontaktuaren izena, telefonoa, eta kasu batzutan hirugarrengo kanpo bat ere uzten digu, bale? Fax bat edo, bueno, pixkat gauzena bera, bale? Baina gehienez hiru kanpo uzten digu kontaktu bakoitzeko, hori da dena, bale? Aurreko kasuan, telefonako memorian gordezkero, kontaktu bakoitzeko zenbat informazio gorde dezakegu, askoz gehiago, bale? Ze informazio? Hasteko, kontaktuaren izena, beti bezala, bale? Ondoren, ze informazio? Telefono zenbakia, bale? Baina, telefono zenbaki bat baino gehiago sartu dezakegu kontaktu bakoitzeko lehenengo aukeran, bale? Barne biltegiratzean. Telefono bat baino gehiago, webgunea edo barkatu, e-maila ere pertsona hortarako, e-mail bat edo gehiago sartu dezakegu, webgunea ere bai, beste pertsona baten daukan erlazio hori ere sartu dezakegu, urtebetetze eguna ere sartu daiteke, urtebetetze eguna sartu ezkero, gero guzti hori kalendarioko aplikazioan ere erreflejatu egiten da, eta guzti horrekin kalendarioak gero notifikazioa bialtzen digu abisu bezala, izu honen urtetetzeak dira, adibidez, bale? Barne biltegiratzeko kasu honetan, kontaktu bakoitzeko informazio asko gorde daiteke, bale? Eta limiteak, telefonoko memoriaren limitea izango litzateke. Beraz, kontaktu asko sartu daitezke, bale? Kasu honetan, limite bat badago, eta txartelaren tamainaren arabako limitea izango da, bale? Beste aukera bat, SD txartela izango litzateke, bale? Baina, hau alde batetik egia eta beste aldetik gezurra dela esan daiteke, bale? Zergatik, praktikan telekontaktuak ezin daitezkelako SD txartean gorde, bale? SD txartela erabiltzen da segurtasun kopia bat egiteko, bale? Men irakurretzak ezue, VCF fitxate gisa esporta daitezke, bale? Orduan, guk gure kontaktu zerrenda daukagunea, segurtasun kopia bat egiteko, kontaktuaren aplikazio hori erabiliko dugu, kontaktos izena dukana, bale? Eta normalean, hor aplikazioaren arabera, baten da importar-exportar, edo horrelako zeo zer, bale? Eta bertan exportatu egingo genuke, eta egiten duena da, fitxategi bat sortzen da, VCF estentxoarekin, eta fitxategi horren barrua, kontaktuen informazio guzti hori sartu egiten da. Segurtasun kopia hori, SD txartean gordezakegu, Google Drive batean ere bai, USB batean nahi izan ezkero ere bai, baina, hemen aipatzen duguna izango litzateke SD txartela. Baina, erabiltzeko momentuan, kontaktos aplikazio hori ez du inoiz kontaktuen informazioa txartelean begiratuko erabiltzeko momentuan. Begiratu ala izango du, nahi baduguna da, segurtasun kopia horren informazioa hartu nahi izan ezkero. Oda, telefono berria daukagu, segurtasun kopia hori erabili nahi dugu, kontaktuak telefono berrira pasatzeko. Kasu horretan, importar-exportar aukera horretara joango ginateke, baina exportar aukeratu ordez importarreko aukeratuko genuke, eta SD txartelan bilatuko genuke VCF fitxategi hori, fitxategi horretan egingo lirateke kontaktuen informazio guztia, hortik informez hartuko luke, eta zuzenean kontaktu zerrenda berri hori izango genuke. Gailu berrietara informazio hori pasatzeko aukera ona izan daiteke. Baina goratu, VCF fitxategi hau SD txartel batean gorde daiteke, baina nahi izan ezkero gure Google Drivean gorde dezakegu zuzenean, eta edozein telefono berrira pasatzen dugunean ere, hortik hartu dezakegu. Desabantaiak errazkaldetu edo galdaitezke SD txartelean gordezkero. Hala ere, telefono berri gehi askotan ez du aukera ematen SD txartel bat instalatzeko hori telefono askotan ez du ematen. Beraz, telefonoa erosten dugunean aukera hau izan dadila nahi baldin badugu, telefonoen ezaugarrietan ere begiratu beharko dugu. Ze telefono batzuetan aukera hori ez dute ematen. Kasu gehienetan gaur egun aukera hori daukatenean,
telefonoak lehen aipatu den SIM txartela sartzen den bandejatxo horretan, normalan bi toki egoten dira, bi SIM txartel sartzeko, edo SIM txartel bat eta micro SD txartel bat. Vale? Beraz, kasu horietan aukeratu beharko dugu ea bi SIM txartel nahi dugun, edo SIM bat eta SD txartel bat. Vale? Ze kasutan erabiltzen dira bi SIM txartel? Bidaiatzeko momentuan, edo laneko telefonoa eta telefono pertsonala bi telefono ezberdin ez eramateko, dana telefono batean eramango genuke, vale? Baina bi telefono linea izango genituzke telefono bakar batean. Eta dei guztiak telefono berdina sartuko lirateke. Vale? Adibide bezala. Bueno, lehen esan dudan hirugarrengo aukera, vale? E-mailak izango lirateke, vale? Eta, hemen sinkronizazio automatikoa, mugigorra galdu edo aldatuz gero berreskuratzeko aukera. Niretzako kasu hau, pixkat, erosotasun aldetik onena da, kontaktuak gure e-maileko kontuan gordezkero, Googleeko edozein aplikazio erabiltzeko momentuan, zure kontaktuen zerrendan begiratzeko aukera izango du, eta hori gauzak asko errezten ditu. Gure kontaktuetan, kontaktuaren izena eta telefonoa jartzeaz aparte, datu gehiago jartzen baldin badugu, adibidez e-maila, e-mailak Gmailetik e-mailak bidaltzeko momentuan, kontaktuen artean ere e-mailak bilatuko ditu. Beraz, gure kontaktuetan bakoitzaren e-maila sartu baldin badugu, bertan bilatu dezake eta gure kontaktuaren izena sartuta nahiko izango da, berak sistemak automatikoki kontaktuaren e-mail hori sartu ahal izateko. Adibide bezala. Orduan, informazio guzti hau, kontaktuen informazio hori, Gmaileko kontuan, edo e-mailan gordezkero, oso erosoa izaten da. Telefono aldatzeko momentua zer gertatzen da, lehen aipatu dut. Telefono berri bat badaukagunean, lehenengo pausoak zeintzuk izaten dira. Hizkuntza aukeratu, ordutegia aukeratu, eta e-maila sartu. E-mail hori sartzeko momentuan, e-maila eta bere pasaitza sartu beharko dugu, hori beti, beraz, gure Gmaileko edo gure e-mailaren pasaitza argi euki, ondo gorde, zeren hori ez baldin badaukagu, kontu horretara lotuta dagoen edozein informazio, nolabait galduta daukagu, pasaitzi gabe galduta daukagu. Beraz, telefono berria denean, hasieran pasaitza sartu barra daukagu, gero berak automatikoki sartuko du eta ez digu berriro eskatuko, segurtasun aldetik ez daukera ona, erosotasun aldetik oso ona, beraz, hori sistema horrela dago jarrita. Eta, telefono berrira pasatzen garenean, kontaktuak gure e-maileko kontu horretan gorde baldin badugu, e-maila sartu ondoren, zuzenean automatikoki berak kontaktuko aplikazio horretan, Googleek badauka kontaktos izeneko aplikazio bat, eta guk kontaktuak e-mailan gordezkero, zuzenean aplikazio horretara joaten dira. Orduan, telefono berrian e-maila sartu ondoren, zuzenean automatikoki berak kontaktu horien informazioa telefonora deskargatuko du. Horiek dira dauzkagun 3 aukerak. Kontaktuak Googleeko kontua. Abantaila, kontaktuak eguneratuak, terminal datzean, lehengoratzea aukera, ordenagailuekin ditugun kontaktuak gehitzea, editatzea, ezabatzea eta antolatzea. Azkenean, kontaktuak e-mailan gordetzen erean, kontaktuan interneten gordetzen dira. Beraz, informazio hori telefonoaren bitartez edo ordenagailuaren bitartez lortu ezakegu. Hori bakoitzaren arabera. Ez dago aukera bakar bat informazioa ikusi edo aldatu ahal izateko. Eta dana Googleeko ekosistemaren barruan baldin badago, Googleeko aplikazioen artean lehen esan dudan bezala, Googleek bere ekosistema osak nolabait lotzen ditu, eta kontaktuen fitxa horietan informazioa gorde baldin badago beste edozein aplikazioetan erabili daitekena, zentzu horretan gauzak erraztu egingo dizkigu.
Googleen kontaktuak gordetzea. Kontaktua idatzi, gorde Googleeko kontuan askotan lehen espenez hautatuko telefonoa dago. Gainean sakatu eta Googlearen kontuan notatu behar da. Bueno, hemen telefono bakoitzaren arabera, fabrikanteak kontaktoseko aplikazio hori desberdina izan daiteke eta hemen desberdina izan daiteke. Vale? Baina kontaktu berri bat irikitzen dugunean, normalean lehenengo aukera izaten da non gordetzen den kontaktuari. Vale? Argazkian ikusezako izena da, aukera hori dagoen toki horretan zapalduta ematen dizkigun aukerak. Vale? Zeintzuk ez aukera ematen dizkigu? Samsungeko kontua, vale? Horrek esan nahi digu telefonoa, Samsung telefonoa dela, Samsungeko dispositiboetan, Samsungeko zerbitzaritan altan eman behar dugu aplikazio batzuk erabili izateko, eta behin hori daukagunean, horrek ere beste onura batzuk ekartzen dut, izaten da, beraien sistemetan informazioak gorde daitekela. Vale? Kasu honetan, Samsung account hori zerbitzuetako bada. Vale? Bigarrengo aukera telefonoa jartzen duena, telefonoko memoria bera da. Vale? Partne biltegiratzea esan duguna. Ondoren, SIM txartela, vale? Operadoreak ematen digun SIM txartela. Eta bukatzeko, 3 Googleeko kontu dauzkagu. Vale? Telefonoan 1, 2, 3, 4, 5 kontu baldin bauzkagu, hemen emango izko aukera horiek, kontu bakoitzangatik aukera bat emango dugu. Kasu honetan, adibide honetan, Googleeko 3 kontu dauzkagu konfiguratuta telefonoan. Vale? Beraz, 3 Googleeko aukera ematen dizkigu. Vale? Telefonoan bakarrik Googleeko kontu bat baldin baukagu, bakarrik aukera bat izango genuke. Vale? Beraz, gauzaiek kontuan izan. Vale. Telefono batzuetan, okerrez banagore, azkeneko aukera izaten da, nolabait, kontaktuan non gordetzen den adierazten diguna. Vale? Baina ez dut, kontaktu hori nolabait non dagoen aukera hau, telefonoaren araberako izango. Vale? Ez dizuet esan zehazki nun dagoen, zen telefono bakoitzaren arabera, fabrikantearen arabera, Android bertsioaren arabera, vale? Aldaketak egoten dira, eta danak ez dira guztiz berdinak. Vale? Baina gutxi gora bera, normalean, goikaldean lehenengo aukera izaten da, edo azpikaldean, vale? Azkenekoa. Transferitu kontaktuak Googleeko kontura. Hemen ere telefono batzuak gauzak erreztu egiten dituzte, beste batzuk baino gehiago. Vale? Kasu honetan, kontaktu aplikaziora joan ezkero, aukera menua klik egin eta kudeatu kontaktuak aukera hartuko genuke. Vale? Eta bertan, importatu kontaktuak. Vale? Bueno, hau ez dago, esportatu izan gatzake. Aukeratu nondik importatu nahi ditugun kontaktuak eta kontaktuak hori da, bale? Oda, guk egin nahi duguna da kontaktuak kanporatu, hori da, esportatu, bale? Orduan, esportatuko aukeratuko nuke eta hori aukeratu ondoren sistemak galdetuko digu nondik hartu nahi ditugu, exportatu nahi ditugu kontaktuak, bale? Beraz, horra aukeratu beharko dugu SIM txarteletik hartu nahi ditugun edo telefonoko memoriatik. Edo bietatik, bale? Eta bietan dauzkagun kontaktuak Googleeko kontura pasatuko genituzke, bale? Baina hemen ere esatizuet, telefonoaren arabera, aukera hauek desberdinak izango dira, bale? Erabiltzen dugun kontaktoren aplikazioen erara, gauza hauek aldatu egiten dira, bale? Eta hori gero, behin aukera horiek aukeratuta automatiko egingo du, bale? Sinkronizazioa egiaztatu. Bueno, hemen ja gauzak pixkat erraztu egingo dira, bale? Ezarpenak edo ajustesean sartuko niateke, horren barruan kontaktuak eta, bueno, ez barkatu. Kontaktuak eta sinkronizazioa sartzen du hemen. Hautatu sinkronizazioa, egiaztatu nahi dugun Googleeko kontua, garrantzitsua da kontaktuen sinkronizazioaren laukitxoa markatuta dagoela ziurtatzen, bale? Bueno, hemen ere kasuaren arabera. Bale, zergatik esaten dizuet hau, zeren kasu batzuetan ajustes edo horretan sartuko ginateke, bertan Googleeko kontuak ere Google jartzen du, bertan sartu gaitezke, bertan agertuko dira gure korreoko kontuak, bale, konfiguratuta dauzkagun kontuak bertan agertuko dira,
Eta bertan sartu ezkero ere, aukera berdin izango nuke, bale? Ze gauzak sinkronizatu nahi ditugu Googleko kontutik, hemen gurean genuzkan, kalendariak, kontaktuak, bale? Drive, guk aukeratu nahi dugun gauzak, bale? Eta azkenean, telefonak kudeatzeko kontaktuaren argazkiaren ikus dezakezu agertzen dela Samsung, telefonoa, Google, bale? Oda, telefonoan izango ditugu 3 kontaktu zerrendak. Ze kontaktu zerrendak? Telefonoko barne memorian gordeta dauden kontaktuak, SIM txartelean gordeta dauden kontaktuak, eta korreko kontuan gordeta dauden kontaktuak. Bale? Kontaktu guzti horiek zerrenda bakar batean ikusiko dira, bale? Eta egin dezakeguna da, edo nik gomendatuko nukena izango litzateke, da kontaktu guztiak emaileko zerrenda horretan bakarri gordetzea, eta kontaktuen zerrenda hori kudeatu egin daiteke. Bale? Kontaktuen zerrenda hori lista guztiak ikustea, eskaintzen dugu, baina lista bakar bat ikustea ere eskaintzen dugu. Beraz, lehen esan dut, 3 zerrenda dauzkagu, telefonoko memoriarena, SIM txartelarena eta emailaren zerrenda hori ere, bai. Bale? 3 zerrenda. Orduan, 3 zerrenda horietatik, 3 ikus ditzazkegu bakar bat bezala, edo 2, edo bakar bat. Bale? Beraz, gomendio izango litzateke nire partez, kontaktu guztiak emailean gordetzea, eta gero zerrenda bakar hori ikustea. Bale? Bestela, gertatu daitekena zer da, kontaktuak errepikatuta izatea. Bale? Zergatik, zerrenda baten kontaktu hori badago, adibidez telefono memorian, baina Googleko memorian ere kontaktu berdina daukazu, SIM txarten ere kontaktu berdina izan dezakezu, beraz, kasu horietan gertatu daiteke hori kontaktuak errepikatuta izatea, baina kontaktuak ez dira errepikatzen zerrenda berdinean, baizik eta telefonoko memorian daukazu, SIM txarten daukazu, eta emaileko kontuan ere badukazu, bale? Baina kontaktu guztiak normalean zerrenda bakar baten ikusten dira. Eta zerrenda guztietan baldin baukagu, azkenen errepikatuta ongo balitz bezala ikusiko genuke. Vale? Beraz, erosotasunagatik dana zerrenda batean jartzea gomeni da, eta gero sistemari esan beharko genioke bakarrik zerrenda hori erakustea. Vale? Baina esatizu, eta hemen pixkat telefonoaren arabera, dauzkagun aplikazioen arabera pixkat aldatu egiten da. Vale? Ze aukera asko de merkatuan eta danek ez dira ehuneko ehun berdinak. Aldaketa oso txikiak izaten dira, vale? Baina moldatzea kostatzen zen jendarentzat, agian aukera batzuk ez daude, edo beste izen batekin jartzen dituzte, edo beste toki batean jartzen dituzte, eta jende asko pixkat galdu egin daiteke guzti honekin. Vale? Zarantzarek izan ez gero gauza egiteko, kazetagunetik pasa zaitezkete gauza hauek ikasteko. Vale? Bueno, labur bilduz, gure kontaktuak non eta nola gordetzen diren jakita funtsezkoa da, vale? Gure informazioa besteko, eta gaioen arteko transizio hori errazteko. Vale? Googleko kontua metodo nagusi eta gisa erabiltzeak segurtasuna, erabilerraztasuna eta sinkronizazioa bermatzen ditu. Vale? Beraz, nik ere esan dizuet lehen, gomendioa Googleko kontua. Vale? Baina bakoitzak aukeratu dezala non gordetzen informazioa, baina beti jakin non gordetzen dezuen informazio hori, arazo bat daukagunean edo telefono altzen dugunean, informazio hori berreskuratu ahal izateko. Vale? Eta nahi gabe ez borratzeko eta horrelako gauzarik ez gertatzeko. Emaila gorde ezkero, eta emailan gordetzen ez baduzu ere, emailiko pasaitza beti ondo gorde, ondo gogoratu, vale? Ze horrelako gauzak gertatzen direnean, telefonoa zalatzegunean berriro pasaitza sartu behar izango dugu, eta pasaitzi gabe ezingo dugu informazio hori berreskuratu. Vale? Beraz, kontuz horrelako gauzekin. Bueno, mila esker gaurko txaldean hemen egotagatik. Zalantzarik ez diazue planteatu komentarioan talean, beraz, gauzak ulertuko dut. Badakizu astero gai berri bat lantzen dugula, kasu honetan, aste honetan kontaktuak pixkat non gordetzen eren eta horren inguruan hitz egin dugu, eta hurrengo astean gai berriak landuko ditugu, bale?
martxoan Eusko Jaurlaritzako mi karpeta edo nere karpeta sistema edo aplikazio horren inguruan hitz egingo dugu, eta baita Google Lenseko aplikazioaren inguruan hitzaldi bat egitea tokatzen zaigu, bale? Mila esker eta hurrengora arte. Agur!